Sortzita, eh? Sortzita, komezadatik etorri, te biherrakin, arrastin de Rosariora. Eta geroan iten ginen olge, kuadrile handik zertien, eta geroan dik, osta olgetan ba, ez zera nio, joaten getzen gu, amasei urte arten, amabost, amasei urte arten, lagunekaz. Eta gero errosariora beti, nobioak azibigitzenean be, errosariora. Handik urten, beti prozesunako txelena azkine asko derion. Amak esan usten, noan eskolara joan nintzenean, amak esan usten, esaten duenean, Maria Nieves Elorriaga hori zezara zu, kariño, eh? Erantzun ze hori zara zu. Nori, Maria Nieves Elorriaga ez duzti gehitu inoz, bai eskolan bai. Pilo bat etzean, eta joan dituzu zaren zebat ezin nintzen, ze, klar, etzean bai bat handie, bai gehiena da gortea, zitezan gortea. Eta ba, zutea eta ba, betizunak, eta guk ikin du, brakmon ikin du lo, nore ziko biekaz. Haurek, metik eta nik hankatan gure minde, oza, guk ikin du lo, orantze zezan nugu ten lekurik. Ba, urten ezin eta jakin bezazkoik. Eta nahiko disguzte eta. Eta ikusi daizun, ba, guretzean zelan egon zan euskararen asuntoa. Nire amumak aiten partetik, ezekin erderarik. Eta baten nireite egon zan lanean eta ama ospitalean edo, klinika baten, baina, bueno, ospital zeuta ez da. Eta torri ziren veterinari batzuk, ba, bueno, behiri bakunaren bat edo ipintzan. Eta momak esan dut ziren, ba, mujer klinika, marido trabajo. Hori izan zen beraren erdera jakituri guztia, erderazko jakituri guztia. Eta moma zezan dut zua da. Mujer klinika bario trabajo, eta zer, joan dire hortik. Ulertu guztia, ozak, nahikoa da. Erregak egote ziren, baitzu, oina erregak, eta ba, muñekarik inoz bez. Inoz bez, muñekarik. Trapuzkorik bez? Ba, trapuzkorik bez, erregak inoz ekarri bez, zebe. Zebez. Ez. Olan gorik esan egon. Ez. Eta bizikletarik? Ba, egitxe hau. Basartean, basea egon zale. Belunetara nio basea. Etzietik urte eta ra. Oin kaminoa dau bai. Ba, ostean, han bizikletea bili bez. Gurdi beha esartza esan, txerera nio, kartolatara nio. Eta urrungo unian gero joan gintzen Bilbora. Eta Bilbo nuk egin dut nire ba, isekoa, ama naiztea, egon zen basurtuko ospitalean egan etxuen, egon zen biziten. Eta ara joan gintzen anajebi, nire baino zarraua, eta ni. Eta nuk gintzen gehu baten, eta gero, ez gendu inakin zerrin, ze hor duen, erotu zituen gazteak, mutilek esaten da, umiak erotu zituen, Rusira eta Frantzira eta erotu zituen. Eta buxeuren ba, batzuk gudu joatea, bai ero, han ez eskun, ez joateko. Eta han, ongitzen zen, harik eta nazionalak sartu arten. Eta nazionalak sartu zinean, aite dugu etorri askoen bile. Eta oinez bilotik, Santo Domingotik, eta hilek kaminoan eskinen ikusten gendu zen, eta beste batzuk bertan erre egite zituen, hil, ba, zertak hilek, eta etorri zeren atzera eta etzean be ondino okik gendu zen ba, militarrak, etzean. Eta barruan? Barruan, bueno, biziten nahi be, ba, onbe zeuren eta itiren kozenia itiren, Tejabanan, itioren zue, eta han itioren ba, perpareue janeri eta gero zutian jatezetun ofizialak. Soldaduk, soldaduk aparte. Eta han ungitzen zen ba, sortzi edo egunean edo, arekaz batera. Eta gero eskapi horren eta gero hor ungitzen zen ba, harik eta gerriak hau artean. Han ba, etortu zen mutile gu neska jasibilten gintzen jantzat. Eta etortu zen mutile jantzazke.
Eta gero gustu koisten bazan, bai jantzan egiten gendu. Eta espadan ez du lehen aurrekaz jantzan egiten, kalabazak emon esatezan, atxine. Kalabazak ematen kontzen eta eskuz gure jantzen kopatak gudula. Eta beste gustu gure badatorra albatik arekasin. Ese nik domekatan, fula ez da, lehenango fula, ba, hondik garen, ba, samuil orduko jubilek eta zion katolik eta ibilen zen. Eta orduen gero, jantzari, ni jantzan hasi nintzen goxetik, gazterik. Ba, hizi nintzen txikitzue. Eta neskak ez zen goxetik jantzan nintzen, ba, txikitzu nintzen, ba, egizu, alditxo bat, gure, ba, normal, ba. Eta nik apurutik gero nintzen, ba, bat benatzen joaten, gero zeiten nun, bolaka joan. Apo egizu, txaldi zelan ukeen bolatukie. Ez, bai, entzute bai. Ba, txaldi, arre bat egin zen bolaka. Ta nik ez zen gizu nantik, gazi bete zen bolaka, eta bolaka ondo egiten nun, eh? Ola. Ba, humi ezin, bai, epkur pileta eman boleari, eta ondo. Ondo egiten bolaka, eta arre bete egin zen, eta baina, ba. Diferentzias, ademaz, diferentzias. Nietzio, behi batega, hiri bat ziten dugun, nire depurat uste makinetan indo behar. Eta makinek ite joan behar neskak, arek beti gazen, nire hiri bat ziten dugun gitxeo. Eta BPEA, ekarte jo duen ure iturritik, eta erriko ipan jogi hau. Gizonezkoak? Pintxeak, pintxeak, peiak ez pintxeak. Gizonezkoak? Gizonak, gizonak. Gizonak. Onzan kartzelan, eh? Iru urte, Porto Santa Maria. Lela horren Karmelora, eta gero hasi zin Karmelon jente larregola eta kanporazaten, eta Porto Santa Maria nio. Kadizen irurte. Bada, eh? Lela joan zin nire nobioa sana eta nire nebea. Joan zin erropa eroten eta diru eta zerra berde hon eroten. Edero joan itzen nire aizietani. Araño. Araño. Trenan eta bintzen eta orduan trenan eta balde guk. Trene konplidu zen nire nobioa. Eta gu trena de balde. Eta jute gintzen... Egun bai, bai. Egun betar antza eta beste bi anta, beste bat onantza eta... Egun duk ustezu plazara joaten? Dago, bai, zeteko ez alkatxofak. Zite duzen alkatxofak? Bai oso, oso, oso onak onak, amak. Zaspile dara, eiztu ez dateten. Bai, mimeu eiteuen soloan, beti atxurragaz ibiltezien, beti atxurragaz. Eta bai, lan dugu zuten, nik bera zestoan ipultzia eta erotegin duzen trenean. Eta Bilboko jantarezenean maioristek, orduen rondan egotezien Almazenak, eta someran, da Bilbo asko saltzea zan. Eta enteretazinean maioristeke alkatxofatara duzela, kolan, kolan ukite genuen zen begire. Ba, izela kolkatxofak. Egon duzen natik gora saltze egin duzen. Ba, oso, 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 zazpi urte gaz. Hama nahi laguntret da, bama pose. Eta irakasileak zelan ziren. Ba, zer eta Lucia izen zan rari hau. Buu! Katu berde bertu bai zen rari hau izen zana. Eta holako ez izan zana? Zer zen, herrikoa? Ez, kanpustarra izan zan. Navarra. Navarra eta nongo izan zana. Eta dena erder, ez da? Dena erder. Eta gara, naka, sorkateta gendun. Hori, eskolatik urtetako kara sorkateta meti, holako... Akortan esu, bako txeko, ez da? Ez bai txituteko? Sobre horretan nun, ze espabere, eta mangak arkonda zarren bat, ze ermeri etorten gitzenean, lasaldean azatu euskuen. Baltzeko neskon. Ze jentia barrun etxekoak, emekoak, ba, txubita ezeran, eta guba baltzago, ekampan, soloan, eta ibilizkoan, besoak eta usti baltzaltzuk. Oin hori gu da, bai, helenez, lasaldeanaz. Asi que, baltzitu iniztegan sombreru pajak, esko, galtzuzkoak egotzen handiek, eta lango sombrerua zebiten ditzen soloan, baltzitu ez. Zeien, setiembrean zeien. Ele izan, eta juzgadun, jaio nintzen, setiembrean amaikan. Ba, hori, arazoak eukidot. Jo nintzen esaminetan, eta ez unuzten, hemen papelak ez dugu zuzondo. Zut dinu zu fetxa bat, eta hemen dugu zu la partida nazimintu da beste fetxa bat. Eta ez duzti esaminu eukidot. Pentsetan dut nire aita joan zen, ba, euskera zer deraz gitzi, el 38, justu emeti pasezan gerria, ja paseta emeti bai, eta esan gotzin gaur jaio da eta esan baietz.
ni pensé tanto en Tori sin viado, sé. Andrés, yo te dicen igual, sobre todo el chornaco, o que se vende, esta galleta, esa pelota ahí tenía Andrés. Ordulari, que te dicen preferidos. Pero sin gozar, su que te dicen, no es un negocio, a veces vos sabes, no, es que no ha sido sin darse cuenta. O sea, más si se han orroquindo, no es Andrés, no es facha, facha. Buah. Así se han una pasada. Ahora que me te dicen, el singo se te retín, o la de piña te arreglas. Edo ukitu duzen hiru sortijo lan segiduen, arai vueltea bon, eta urpegien. Jo, ni askotan, bueno, beti, lehen esan dut modu beti tratzen zen negarrez. Ze beti iten unzo zer. Eta, badek ziten genuen, orduan kotxe gitxi goten ziren. Igual, orko mungiko bidean jolasten genuen, jolasten genituen partidu, bai, partidu, bai, baloiaz, eh? Zu, gelditu kotxe bat ato handik eta, bueno, gelditzen ginen, irula minutu pasau, eta ba, joan da kotxe, venga, barriro, jarritu. Ba, ordu nese goen kotxe, ordu oso bizimudetan gile esan, ez da. Eta nes benga kotxe katote zireles, guk zeiten gendun lako altura baten, ba, hartu kalabazak, mostu betik, utzitu barrutik, imini kandela bat barruan, olako behiak eta egiteko zulo batzuk egin kalabazari, papel gorria ipini, eta gero kotxe torte zen, eta gu hartu artean han, vigiletan, ikusten. Eta kotxe gelitu batzukun eta gote ziren, eta gu barrek eta karraderan, bai ez zegoen, distributeko ez zegoen besterik. Bai, pirapito egin duzen kuadrileak eskolara. Altza, zehartean, zertut, estaldute dut egintzen zen. Bai, igual egun bien edo, bueno, egun bien ez, bai, gaur egoaz eskola, kuadrillo bat izingitzen zen, bai, itzela. Gaur egoaz eskola, zazierten zartutean olgeta. Hoi urteaz, bozeoan behin minun arean, bozeoan ibilitzen arean, gero soldadizkerako, iuzti inventajan die, soldadizken errebajote hori zen. Ja, egote uste gine bokadilue, goxean kafea ure moturen, kafe ure, eta areaz bakarrik izin, ginezi askoin ze, gorputze debilu esan da, eta egote uste gine amaikatan bokadilue. Ritxe esatzen egun, ritxe, eta esatzen holan goxe ogie, eta haren barruen txorizua edo tajada bat edo bi edo holan egote uste izan, eta han konbate bi inuzen. Bate bertan, San Sebastian egon nintzen, lehenago, Burgosen egon nintzen lehenago, emeretzi hile beten. Eta gero, ero joztin San Sebastian era. Eta San Sebastian egon nintzen, konbate bi, bat inun bertan. Eta beste bat inun bilarka joan. Eta gero bilu, artean inun bat lehenago, Bilbon. Eta Bilbokoa, esperientzia handi mozik jenteari, zei biderrez derribi nuen kontrari ba. Izin zen, ademaz, ni baino altua, asko altua. Eta esperientzia handi eko ginen, eta gero horreit, joan nintzen soldainzikera, areaz esperientziaz, eta gero ala nimi ustein rebajote. Eta gero, bozeon behibilitzen, ba gero atletismoen behibilitzen. Eta gero, tenintiak, jefe de deportes nimi usten. Jo gintzen, egen hori esan bai, egen hori esan amairo honin gendu zen guk, egon luzean. Orduan egon luzean, eta etxean etxekoak azarre egin da bat ausela usteltan solan batxeako eta. Horre golpea deko bero, eh? Sustentzin da beko zetxean galtzean da, inbeste egun horti zuen duzu eba. Gintzingo bendu. Bai, egite zan, ba. Euri holan truazza parroda egite zan, ba. Angile egote ziren, eman askor duen angile egote zen. Eta angile egote ziren, errosoria bakitzu zertzuten kotxoak. Firun minite, ba, domini dobleatan. Eta gara, firu aginetan engantxeba angileari. Minita, iote ziren, eta angileetan egin, orten gatara kanpora. Aztzen golpen gata, kanpora. Atara, angile. Kangrejoak be? Ba, kangrejoak be, bai. Orduan, ba, erremangia zedo zartakon eta atxurra zola neurruti bilte besta dola. Zakuan dibetaz pareute, ba, kangrejoa eta kaskailu eta, ba, arrankaripo, bai. Otu zin. Ni akordetan nintzen, eskonduteko ja egon nintzen, proklamatutaten.
Eta, baina, praktika baten, ba, besotik arra izonari eta guriak ite josten, jenduteko. Ezki, bueno, sagrado izen zan lengua, nar, larrekoa, larrekoa. Oin, lasan darne, libretaria eta lehen, bueno. Baya, besotik heldu bez? Ke ba. Mozu bat emoteko moduan. Ah, mozu, ba, ez tal dute egotin zintzen, ez emoteko mozu, ez lepen zintan duzu. Oin dauze moduan, ala, eta pentzeu ez dazkatu. Tengo un amigo que me arreglo de bien con él y se llama Gosea. Gosea. Gosea, hombre. Me arreglo muy bien con él. Usted ni siquiera se quedó a tener ese límite, más bien enseguida escucho, tiene que ser. Esa hortera, y no que se me muerto. Sartzen son único tan chorizoak, da solo moa. Da gero pernil eritorri, ba, salmadan, katzamon da gazun esatak entzen duen, zineko lan zer baten animite egin duzen, gatzazpitik eta gero ganetik. Da lan konzerreta zien. Edo hori gotan edo koipetan, zuk igual ez zeteko zen duen hori zuramak edo, azte zuzete. Ba, zehatxin esan egoten, kamararik. Da txarri hilta zenean borrek esertzea zen. Txarri hilberan hilin bietazan, hilberatan. Hilbera badiz, zer da, nitargien gora berako. Zapateko ikindeko nuen bakarri, bai, zapatatako idunik, hazi ginen apurtu tetzea torta ginen, zapatak eskuin dizela bat emetxin gaitan ortozik. Hori gira, orko hor zemiren, hori, zera, kaposantuko zerati gorantza zeme bidere zapatak endute, oi, zera, bai, eskantzu, kaderak apurtute. Oinko muduen ibriko bai ginengu, madre mia, zapatilek eta bile muduen jentea. Ta, normala da, demaz. Askotan esaten da, zer tontak izin gara zen. Bai, aizero atezan, eta zen gozen duzi, ez aion gozu kontrakorriente.